Zapatero gaur egindako berriaren aurrean nire gobernuaren errespetua adierazi nahi dut. Erantzukizun osoz hartutako erabakia izan da. Ziur nago gaur egungo egoera ekonomiko ezegonkor honen aurrean lasaitasuna ekartzeko lagunduko duela. Zapatero presidenteak alegin handiak egin ditu terrorismoarekin ametzeko. Gaur eta inoiz baino aulago badago. Euskadin behin betiko askatasuna ezartzen ari bagara. Zapaterok egindako lanari esker izan da, neurri handi batean.